Arratsaldeon guztioi, Kote Cabezudo argazkilariari 28 urteko zigorra jarri diote bortxaketa, sexu abusua eta haur pornografia egotzita. Magistratuek zehaztu dute gauza bat dela argazkilarien estudiera beren borondatez batean, eduki sexualaz dituzten argazkiak egitea eta dirua jasotzea, eta beste bat argazki saioek iraun bitartean argazkilariak nahieran jokatzea emakumeen gorputzarekin. Bestalde, trans eta LGTBI pertsonen eskubideak bermatzeko lege proiektua onartu du gaur Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluak. Pertsona horien eskubideetan sakontzeko aurrerapauso garrantzitsua dela azpimarratu du Irene Montero, Espainiako Berdintasun Ministroak. Estatuak izateko eskubidea aitortzen die. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son, sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidos, reconocidas por parte del Estado, y también sin ningún informe médico. Euskal LGTBI behatokiak Gasteizko Legebiltzarrerako taldei eta Araba, Bizkai eta Gipuzkoan erregistraturiko LGTBI elkarte guztiei proposatu die lan maila eratzea 3 probintzietan LGTBI kolektiboen eskubideak bermatuko dituen lege integral bat sortzeko. Izan ere, Ceuta eta Melillerekin batera, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan zonalde bakarrak dira LGTBI kolektiboaren eskubideak bermatzeko araudirik ez dutena.
Bada, egoera hori konpontzeko Euskal LGTBI behatokiak lege integralaren proposamenak aurkeztu ditu. LGTBI behatokiaren lehen urteurrena beteko da astearte honetan, ekainaren 28an, harrotasun nazioarteko egunean gainera. Translegetik abortura nazioartean Amerikako Estatu Batuetako Auzitegi Gorenak abortu eskubidearen babesa baliogabetu du. Dagoeneko Amerikako Estatu Batuetako 9 estatu errepublikanok debekatu dute abortua eta beste 20 neurri murriztatzaileak espero dira. Erabakiak aldeko 6 boto eta kontrako 3 izan ditu. Besterako gai helduta, oraingoz Nador eta Media arteko muga zeharkatzeko ahaleginetan 37 migratzaile hil dira baieztatu dute. Naiz eta kopuru hori handituko egingo den ziurrenik. Horren bestez eta estatu indarrek neurrik gabe jokatu dutela iritzita gertakariak argitzeko ikerketak eskatu dituzte Espainian, Marokon eta nazioartean. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak berriz Marokoko indarrean aparteko jokabidea goratu du. Alaze iritzi dio gurean gaiari Inigo Aduriz eldiario.eseko kastariak. Espainiak Marokorekin lortu zuen akordio berri hori, azken finean izan dela Marokok ikusi dugun jarrera hau izatea etorkinen inguruan, ez? Hain zuzen ere indarkeria erabiltzea, baita ere erailketak eragitea, ze, gobernuz kanpoko erakundek esaten duten bezala 37 hildako daude dagoeneko, ostiralean gertatu zenarengatik, eta badirudi hori da estatuak ordaindu behar duen prezio hori, ez? Marokorekin lortutako akordioarengatik. Badirudi Marokorekin lortutako akordio horrek eragingo duela etorkin gutxiago etortzea, baina saiatzen direnek arrisku askoz gehiago izatea, ez? Orduan, seguraski helburu hori pertsona gutxiago iristearena lortuko da, baina behintzat estatuaren irudiarentzako eta estatuaren moraltasunarako eta giza eskubideen errespetuarentzako, nik uste oso berri latza dela. Nazioartean ere Extinction Rebellion eta Fridays for Future ko 30 bat ekintzaile Pablo Picassoren Gernika koadrean aurrean etzan dira 10 minutuz. Madrilgo Sofia Erregina Museoan eta aste honetan Madrilen egingo den NATOren goi-bileraren aurkako protesta egin dute bertan. Ekintzaileek azaldu dutenez, ekintza ez bortitza izan da museoko areto batean. Parte hartzaileek lurrera erori dira hiltzeko itzurak eginez, eta horietako 4 galaz jantzita eta agintari handi itzurak eginez, topa egin dute Brahmsen 3. sinfonia entzutean.
Poloniako agintariek Pablo González kazetaria atxilotu zuten duela 4 hilabete, espioitza egotzita. Harrezkero bere familiak ezin izan du berarekin hitz egin. González kartzelan dago bere familiarekin eta Gonzalo Boye konfiantzazko abokaturekin hitz egin ezinik. Hala salatu dute astelehen honetan, Oiana Goiriena bikotekideak eta Boyek berak Gasteizko legebiltzarrean. Gustako lekidazt, behintzet Espainiako gobernuen aldetik nia zuzeneko komunikazio bat eukitzie, esateko zikeran be zer da bizen eitzen, zer espero aldoten, ze erantzun jaso daben Poloniako gobernuen aldetik, eta badakit izile izen bideuela, sekretu izen bideuela, eta bueno, zikeran be pribautik, sekretupin, totalmente munduko diskrezio guztiaz, baina eskertuko neke zikeran be azalpen bat Espainiako gobernuen aldetik. Neuri zuzenin, beran emazte modun, ganera uste dut, zorri aztela, zeo zer, esatien. Eta besterik ez, hemen 4 hilabete pasaudiz, eta segiten gu bardin, eta eskatzen gune da, hasieran eskatuten genuen bardine. Telefono bidezko komunikazio zuzena, bizita balizetie, eta abogaduen bizitie, beran defentzie lantzen segiduteko, edo lantzen azteko kasuen. Asteburukoak berreskuratzen osasun publikoaren alde inbertsio handiagoak egiteko eskatu diote igandean beste behineren Eusko Jaurlaritzari, SATSE, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek dituta milaka lagun elkartu dira Bilbon eta lehen mailako arretaren igoera larria salatu dute gainera. Larun batean aldiz, baina Nafarroan torturaren nazioarteko egunaren bezperan, 1970tik 2012 Nafarroan torturatuak izan diren 829 pertsonen izenak entzun dira Iruñeko kaleetan barrena. Nafarroako torturak sareak ditutako manifestazioaren amaierako mezuan. Oain dela urte batzuk elkarteen aldarrikapen nagusi ikerketa izan zen. Gaur egun erran dezakegu ikerketa martxan dela. Hortaz aparte esan oinarri nagusia eta ezinbestekoa dela ikerketa hurrengo aldarrikapenekin aurre egin ahal izateko. Aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea ezinbestekoa diela, badakigu ibilbide luzea izanen dela, baina ziur gaude ere lortuko dugula. Iruñan ere, Joseba Ziron, Iruñako EH Bilduko zinegotziak azaldu dio naizi 2 urteko pandemien ondoren normaltasuna berreskuratzen ari diren Sanferminen atereian gaudela. Baina Navarra Zumaren eta Enrique Mayeren hainbat erabakin ondorioz baldintzatuta datozela. Azpimarratu du ere, irundarren gehiengoak gutxiengoan gobernatzen duen eskuina alkatetzatik kentzea eskatzen duela. Solo hay un nubarrón, por así decir, que son los nubarrones que continuamente está dibujando el señor Enrique Maya, ¿no? Que de ocurrencia en ocurrencia pues va enfadando a todos los sectores de la ciudad, ¿no? Amaga con suspender el protocolo contra las agresiones sexistas, enfada a los colectivos de personas migrantes mandándolos a trinitarios, en fin, ahora los vendedores ambulantes también. Yo es que creo, me da la impresión de que, por supuesto, todo lo que huela a popular lo lleva fuera del centro. Yo creo que solo se entiende esto desde una perspectiva, ¿no? El señor Maya se despierta todas las mañanas con la idea de enfadar a alguien, ¿no? Y eso es lo lamentable. Y por eso yo, desde luego, no quiero perder la oportunidad
de pedir a la gente que tenga mucha paciencia, que seguro estoy que va a haber muchísimas provocaciones. No hay que caer en las provocaciones, lo que hay que pensar es que al cortijo del señor Maya le quedan nada más 350 y tantos días y que son sus últimos años. Iruñatik Andoainera epaileak deklaratzera deitu du Ernai burutzaldeko gurutze frankista eraiztegatik. Gazte erakundeak bere gain hartu zuen ikur frankista bota izana. Espainiako abokatu kristauen fundazioak jarri zuen euren aurkako salaketa. Bada, gaurkoan estatuaren biktimak aitortzeko urrats instituzional garrantzitsuak nabarmendu ditu foro sozialak. Horrela, legeldiaren zehar emandako pausuen ondoriotzat jo dituzten Nafarroako parlamentuak eta gobernuak azken asteetan hartutako erabakiak. Foru sozialeko ordezkariek adierazi dute ezinbestekoa dela biktima guztiei egia, justizia eta erraparaziorako eskubidea bermatzea eta biktimeenganako diskriminazio adierazpenak bermatzea. Haien esanetan helburu horiekin bat egiten dute azken asteetan Nafarroako parlamentuak eta Espainiako gobernuak hartutako erabakiek. Larunbatean egingo dute Pirinioetako bidea, gure eskuk, Biltzar Nazional Katalanak eta Kataluniako txangozale erakundeen federazioak. Erabakitzeko eskubidea lortzeko bidean herri gogoa berpiztea ezinbestekoa dela uste du gure eskuk. Eta deialdiarekin burujabetzaren aldeko aldarrikapena nazioartera ere zabaldu nahi dute antolatzaileek. Josu Etzaburu gure eskuko bozeramailea izan da gurean. Bi herriok elkar hartuta, sarritan esaten da, gutariko bakoitza Pirineo guztiak argistatzera joango bagina akaso ezinezkoa izango litzatekeela edo oso zaila izango litzatekeela. Baina bi herrik elkar hartuta gai izango gara hori irudikatzeko barruraldera. Baina ez da hori, bakarrik. Kontua da Europari ere mezu argi bat iritsi eta helaraziko diogula. Eta da, bi herri bagaudela, bi nazio estaturik gabeko bagaudela, erabaki nahi duguna, gure autodeterminatzeko eskubide hori gauzatu nahi dugunak, eta gainera autodeterminatzeko oso determinatuak gaudela. Ekonomiako gaiei heldutan, bihar Alkonfako fabrikako 25 kaleratzeen kontrako epaiketa. Berengoko plantaren etorkizunaren alde eta euren lanpostuen defentsan greba mugagabeari ekin zioten otsailaren 28an. Pentsatzen dugu hau urte bat edo bi urte bakarrik jarraituko duela. Eta hau hiritarrek nahi duena da planta horitzen. Ez gara jarri ez enpresarekin, ez hiritar, ez Norgestion, ez dugu deitu inor, eta ez dakigu ezer. Bakarri dakigu aste artean dela epaiketa. Hori dakigu, inork ez dago mugimendurik egin. Eusko Jaurlaritzak ere ez. Orain dela pasan astean edo horrela ere, generale zen ere, eta bueno, gauza bera esan ziguten.
hitz politak, baina ezin dutela ez egin. Eta boskalderatuak ere daude lan honetan, baina gero ere Alkozaren futura ikusten dugu oso txarra dela. Algo nahi dugu guztiak sartzea lanera ez da bere, baina ere nahi dugu hori futuro bat jartzea mai gainean. Ikusteko zer egingo duten gugaz, edo zer. Eusko Jaurlaritzak Irizarreri emango diola orain Adunako plantan akzioak erosiko duela bateriak egiteko. Orduan, zelan ematen zaio enpresa bateri dirua beste enpresetan desegiten dagoen lanagatik. Hezkuntza sistemak beharrezko tresnak eta baliabideak jarri beharko lituzkeela ikasle guztien euskalduntzea bermatzeko uste dute 3 herritarretatik 2. Telesforo Monton Euskal Herrigintza Laborategiak argitatutako Naziometroaren 4. neurketaren arabera. Gaiari heldu dio gurean, Josu Etzaburu gure Euskoko bozeramaileak. Momentu batean aipatzea herritarron buruan edo lehentasunetan ez omen dago, estatus politikoaren inguruko kontu hau, baina ez aitortzea ostera, behin eta berriro mairatzen diren eta plazaratzen diren hainbat argudiok ere desmobilizatu egiten dutela, esaterako ez dela tokatzen. Nolatan ez da tokatuko ba? Estatus politikoaren eztabaida hain garrantzitsua da, gure 21. mendeko etorkizuna, herri gisa, zera egingo duena, markatuko duena da. Beraz, guk espero duguna da, naturaltasunez, eztabaida hori ematea, eta batzuren eta besteen argudioak mairatzea, herritarron parte hartze hori ere hor gauzatzea, eta gero, herritarrok erabakiko dugu zein nahi dugun izatea gure estatus politiko berri hori. Bada aurreko asteetan izpide izan denari helduko diogu jarraian. Nafarroako suteak jada kontrolpean direla eta balorazioaketeko ordua iritsi da. Eta hor LAB sindikatuak Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du. Eta aldi berean azken urteetako gabeziak salatu dituzte. Nafarroan ia 15.000 hektareak kiskali ziren iragan astean suteengatik. Foru erkidegoko suhiltzaileak lan handia izan zuten aurretik. Are lan handiagoa esaterako ekainaren 14an Leire Mendilerroan sutea piztu zenean. Zangozako parkean 3 suhiltzaile baino ez baitzeuden laneko txandan. Halaxe adierazi du LAB sindikatuak hori baitzen ezarritako gutxienekoa eta praktikan egunerokoan gehienekoa dena. Orain dela 20 urteko plantilla bera mantentzen dela gaineratu dute, gutxienez 3 suhiltzaile parke bakoitzeko eta hori zalantzari gabe ez dela nahikoa egun dituzten zerbitzu guzti erantzuteko. LABek Nafarroako suhiltzaileetan duen sail sindikalak urteak daramatzo zerbitzuaren gabezia salatzen, eta egun hauetan bizi izan den egoeraren ondoren inoiz baino nabarmenago gelditu dira gabezia horiek sindikatuaren arabera. Hori hala Nafarroako suhiltzaileen zerbitzua berrantolatzeko eta indartzeko eskatu du. Nabarmendu du Nafarroako suhiltzaileetan egitura langileak eta oihanetako suteen berariazko talde bat falta direla. Bestalde Amparo López barne zuzendariaren dimisioa eskatu du sindikatuak Nafarroako gobernuak baso sutekin izandako aurreikuspen alerta gaitasun eta prebentzio neurri faltagatik. Era berean UPN alderdia kritiko agertu da Foru Erkidegoko gobernuarekin eta Javier Esparza UPNeko presidenteak Javier Remirez presidenteordearen dimisioa eskatu du. Remirezek berak tragediaren erabilera alderdikoia egitea egotzi zion Navarra Sumako bozeramaileari eta salatu zuen haren kritikak zalantzan jarri dituela babes zibilan aritutako talde osoaren gaitasuna eta kudeaketa. Testuinguru honetan Maria Txibite Nafarroako presidenteak adierazi du iragan asteko suteak itzaltzen jardun zuen taldeak erantzukizunez jokatu zuela. Datozen egunetan emango ditu gobernuak azalpen gehiago parlamentuan.
Kultura arlora jauzi berriz, aiztara jaialdia ospatu da asteburuan Zornotzan. Kaleko musikaren nazioarteko jaialdia da aiztara. Miren Arriaga, udaleko kultura dinamizatzaileak egin du gurean ekimenaren balorazioa. Tikoles, aizetara lehiaketak beti izaten dugu herrizen oso ondo hartzen dugu herri honek, Amorieta Txanok eta bebai, Bizkaia osoa eta kanpotik datozena bebai. Bandak oso pozik aritu izen dire kalietan, jende asko gerturatu da eta gozatu izen du musikaz, beraz, balorazio oso ona. 500 urte bete dira Nafar Erresumaren defentzan Amaiurko gazteluan 200 gudari gaztelaren aurka borrokatu zirela. Testuinguru horretan argitaratu berri dute Amaiur herriaren gaztelua liburua. Enrique Lekuonak eginiko akuarelak ditu oinarri hartuta. Miren Legorburu da haren alarguna eta alazi mintzatu zaigu obren zedeaz. Enrique Arantzadi Zientza elkarteekin kolaboratzen zuen, eta Amaiurren hasi zenean Arantzadi indusketa egiten, monolitoaren inguruan ea gazteluaren aztarnari gelditzen zen indusketa egiten, Enrique talde horretako voluntarioetako bat izan zen. Urteetan, abuzturo egiten den indusketan parte hartzen zuen, eta dokumentatu egin zuen. Enrique itsas ingenieria zen, eta arkeologia zuen, baina gainera bere pasioetako bat marraztea zen, akuarela marraztea zen, eta bere denbora librean zuen indusketan agertutako guztia, eta gainera Amaiur herria bera, Amaiurreko etxe guztiak marraztu zituen, jasota gelditzeko Amaiurren izaera. Eta joan aurretik irudi ikusgarri batzuk, 2000 ardi baino gehiago elkartu dira Pirinio bidean. Domingo Urzaingiren Artaldea eta Francisco Fuertesena topatu dira. 2000 ardi inguru elkartu dira. Urzaingirenak ezkerraldetik eta Fuertesarenak ezkumatik. Pirinio bidean daude, 1000 urte baino gehiagoko bide batetik. Erronkarriaren errege ahal bidea bidetik. Eta besterik ez gure aldetik, Enrique Maia Iruñeko alkatea jai gunea erdigunetik ateratzen zaiatu denarren, herri Sanfermineak erdigunean loratuko direla ziurtatu dute eragileek. Ekainaren erdialdean grabatu zuten Eskabidean taldeak 2022ko herri Sanferminen kanta. Bada horize berreskuratuko dugu eta horrekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean alanaieran 11.eus atarian. Ondo izan. Uztaren ia eretxita, hasia garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Batek aztarazi nahi izan zuen, auzolan azere indako, hazi guztiak nekez, birrinduko dituztela haien harriez. Uztaren ia iritsita, hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, arrakalak bilatzen. Uztaren ia iritsita, garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Platera izango dira bi plater. Alde batetik ingo dugu Azenorillo patea eta beste aldetik ingo dugu Baba Ganoush edo Alberginia patea.
atxikituko dugu. Aldetikan atzen olioa, anakardoa eta gaz pixkat. Hau, txikituko dugu. Daukagu aldertinea gordinik, baino egosi behar dugu, modu baten. Aldegu labean egin, baina bakarra daukat, orduan ez dut labea ediko, baina detena da mikrobinean egingo dugu aldertinea. Orduan, zurtoinak kendu diot, eta egingo dut da, zulatu pixkat, bestela eztanda egin dezake mikrobinean. Hola?